Gose naiz! Ama, ama, egarri naiz! Ama, ama, ez dut haize parpaila atzematen! Nun altxatu zu? Ikusi duzu? Eta botak, ene botak ikusi tutzu? Fite, ama, kanpora joan beut, haize goederraz baliatzeko! Ama! Hau udazken dugu. Etxeko zurrunbiloa. Haizetea sortzen duen zirimola. Ez daki mintzatzen. Oihukatzen baizik. Ez daki ibiltzen. Zalapartaka ari da beti, bidean harrapatzen duen guzia uzkairiz. Urtsintxa dirudi. Bildu dituen altxor guzien ondotik ibilki da beti. Non gorde ote dituen ezin oroituz. Ezkur, zizelkatuz eta hosto iharrez egineko obraz bete du etxea. Arkatz ontzi bihurturiko gaztaina morkotsak ustegabetarik aurkitzen dira bizkotxen kutxan. Edo galtzerdien tiretan. Etxekoei sekulako oihuak eraginez. Primak eta Derak ere paretako sainduak bezain prestu iduri dute haren ondoan. Uda berriz, anaia inguruan agertu orduko zainetan ezartzen da. Ixo, kaskagorri! Ama loduk eta! Ez dugu ulertu ez dugula iratzarri behar ala! Molda hadi hire haize parpailarekin eta bakea eman zak! Alferrik, udazkenek ez ditu arrebaren erranen erdiak ere entzun. Boten kontra behaztopatu da. Oh, ze xantza! Oinetakoak airean aurtiki ditu eta Primaren burua gutxigatik huts egin du. Honek Deraren gainera salto egin baitu haien saihesteko. Udazken botak janzten hasten da. Lehena sartu nahian, ohartzen da zerbaitek oina puntaraino pusatzeko trabatzen duela. Bota gain azpiz ezarri du eta hustu. Golfeko pilota hori bat saltoka hasten da lauzen gainean. Arrantza hari harilko bat eta erdian den karranbarra ondotik dituela. Azkenean, boten ezartzeak ausitzen du, alderantziz hori bai, baina oh, ze axola. Eta ziztuan abiatzen da gelaz gela haize parpaila aurkitu nahian. Eta hola sartzen da brastakoan amaren logelan. Ederra egin du! Txintximariak izanen dira! Sekula iratzartzen baldin badu, harenak egin du! Bikiak eta uda hatxik gabe gelditu dira. Bapatean, etxean, ez da haizearen txistua eta ate aintzinean metatzen diren hostoen hotsa baizik entzuten. Leiho bat klaskatu da. Ohea kirrinka hasi da. Ui, ui, gureak egin du!